Azteko, ondo torri da noi, eskerrik asko etortearen. Dakizuen bon, goiko lau elkartiek urtero talde bat omentzen dauk, eta horren inguruen ekitaldi batzuk egiten die, azaroko higien zie. Horren aurten bertsuko futbol taldia tokau jako, edo bertsuko futbol taldi omentzi erabaki dabe, eta hori dela, eta hemen hitzaldi hau antolatu dugu bertsuko futbol taldetik. Azken baten, bertsuko futbol taldi 1986 sortu zen, eta hemen dugu zen bi, igual hori orduko, ez da, ebizen mundu horretan, baina talde horreri eskerrein baten, badukau hemen jenti, Unreitugo, Jon Belarri, Garalde, Afaman, batzuk horatxua, ez beratxua, baina iguarren mailara harteta heldu dizenak, bale? Orduan, puntu bi horreri kohesio txikitxo bat emoteko, ekarri dugu gaur hona, Erritxarrak, Iago Arrasat ezautzen dozuena, gaur honien numentzia kontenoriana, Jonan Sotegi, realien lehenengo mailan da bigarren mailan partidu asko jokatutekue, eta gero, herriko ikuspuntu bat emoteko, Mikel Gabiola atxura, bale? Taldian sorreratik, horre ondana, aurreko urtera arte, aurreko urtien hartutza urrelegu sozelan, horretu txartua, nik lan indabela eta eskertzeko asmoz. Bale, orduan, beste barik, uste dut, eureri galdera eta azkenien erritxarra di, ezagun edi, orduan nien hori hemen interrogatorixo hau bizeinik egitxera, bale? Jago, hasiko gara, Jago, zure futbol ibilitxe apurtxu bat, hor haitxe badakit futbol munduen ibilitxek usana, eta gero hortik aurrera, futbol jokalari moduen apurtxu bat zeintzuk izen zin zure taldiek gainetik, zei guzu. Bueno, gometan egon hemen, unas cosas, hasi nintzen Mutrikuko talde baten deban, ondartzan jokatzen, debako playrutan, goxetan, garratzaldetan eskolako markineko taldea zeibarren, ez? Hoxe esan, hasieri, ez? Gero Mutrikun kadetetan jokatu nagoen, eta hortik ja Reala pasunitzen juvenieta, eta ja, Realetik urten dakun ja, hirugarren mailan talde pilo bat, zemen danak izati. Eta bigarren behen bai, talde bat, eta gero, amaiera ikonena, bertxuna, jokatzen da, oso politxe jokalari ibilbidean abitzet bertxuna maitzin zako, oso posgarzi izan. Eta hori bada jokalari ibilbide izan digun, amaitxu zendun lekun izaleke, jokalara internatzaile modun, oso bat emon zendule, ez da, Pantxo Laguntziaz. Ezinbesteko. Ez benetan, joder. Ez dakit hori izan geuken ilusin jai ez, azken baten, ez dakit noz azten den internatzaile momentu ez. Azken baten, umetatik, lehen ezazu Mikel ez, hanik uste damen pertsona bat eitxetu bidala bai eta goio dari ez. Azken baten goioz izan hemen herriko gaztedanekin lekeitxuna ondartza juteen, gaztiei, hori aukere egin moten eta ni beraz, hasi nintzen ez laguntzen entrenatzaile moduen eta gero, hor jarraitxu nagoen ez, gero esan da egun ja beste maila baten edo, berritxun hasi nintzen ja titulu bat aten justu orduan eta Pantxoaz batera entrenatzaile jokalari moduen eta gero ja, serixua edo esan da egun kurrikulunin agertzen dana ofizialki, delgoi barren hasi eta Realeko gazte mailetan, Realin eta Numantzian. Oso ondo, jau buruz lehenpe bainkixe, baina apurua gehitxua jakin da, jonen agungoa, Antzo, zuke ze futbol ibilbide eukidozu jokalari mun apur bat bebetik azitxe? Bebetik azitxe. Lehenengo aneo bazintzen jokatzen hemen bertxuko kanpo futbol zarrin. Kanpo futbolin domenean jokatzen duen, Emilion laguntziaz, horre bitxekin domeketan. Gero, jagoak zan dago modu, maneue ikastolatik Eibarren. Eibarren hortzen orduan eskolarren txapelketi markinetik eta arraxe dute ginen eta han bat ematea kurriduak jantietan bertako dugu asko batu egin duren duk eta beste bost ikastolako lagunek eta antxak zintzen, 12-13 urteaz, egunero Eibarra jun, haitxeke kilometro bat dugu eztxun eta ez da batzeko bai eta futbolin ikesi, erderaz ikesi, gero, 19 urte arte han egon nintzen, eta 20 urteaz, bigarren B mailan 2 urte jokatuta gero, aietako bat jagogaz.
aukeri eukine baina Realin sartzeko, lehenengo urti zedi dute Barakaldon eta handik aurrera ja izan zen eta lehenengo ekipu. Lehenengo ekipu urte asko, batzuk onak, txarra beste batzuk. Eta gero amaitzeko, Ibarren 5 hilabeteko paso espres bat eta urte bete Mallorcan eta nik uste nahiko da. Horre anekdota txiki bat, azkamaten nik unibertsiai neuen Mondragonen ibiltzen zeure mogundan, unibertsiako sarrean neuen busto bat, ari mendiarretan azta. Eta Bermeotar bat neuken, egun guztin ikesi beste ikesi euken, ikesta dediketzen bakarrik. Da ja bosgarren eso, repetitzen egun, ez? Da harek esatean, haren bustu barik, beran aman bustu ipini bizalan, beran karreri paketan, beran amak bustu bezi bala. Eta ni gero, badak nire persona kostatu nan da, ez dakit, beti eukiotolako kuriosio bat, ez dakit, sorprendit, ez zelan eitxezen duen joan, Mondragonen ikesi dana urtien erun, Barakaldon bakit osinela urtin, benetan, ondino ez dut esplikita zelan eitxezen duen. Ni pentsot organizazio kontu dela. Klasi Barakaldo gortin, klasiko usino bitxena da, hau sortzidarik ordu bat eta izan du entrevista edo. Maskaldu, ikesi apur bat, arrazaldin Barakaldora jun entrenau, bueltau, pero horrein da bizkatko alkoholi hartu eta ni izan honoko bizi eta batxe egunero kontu dela. Herrian nahi eskoa eilikela, gauza batzuk atzala daiko zen duzen igual, baina oin paseuzan epoka hori eta seguramente arro hongo zain dekuaz. Oin Mikelena jungoa pixkatu, Mikel zuri berretxuko futboltaldian ingurun, leherin dugu zorrerie eta pixkatu gogorarazteko, 1986 sortu zen futboltaldi, ikurriñean kolorikin, gaur arte mantendu duguz. Zelako izan hori momentu pixkat, nondik etorri zan, ze behar izan, ikusi zan herri zen? Hori etorri zan... esperientzia fácil. Hori pizkat etorri zan, pizkat futboltaldi baino sakontsua bat. Hasi zan umik eskolaretan, hasi ginen futbol bostien hasi zan aurretik egozin esperimentu batzuk, esperientzi batzuk, baina frontoien tesa zintxia zintxe egin duzen kanpo futbolak eta hantxe kokatzen egin duzen eta hortxe gebi zen eta holako zer baten berritxun etorri zen oportunidade bat futbol zelaize. Eta futbol zelaize izan, herri asko egongo di futbol zelaize daukena, baina berritxuko moduko kasu daukenak ez da bat egongo da. Futbol taldeik ez dauela, futbol zelaize izkuet. Futbol talde barik, futbol zelaize. Eta orduntxe, futbol zelaize izkueni, bosturtin ibili ginen frontori fronto. Eta zerien, Jon Alkati eta Kepa Zeleta eta beste batzuk. Eta anedota modure oso zakute egin zen mikroburtsu batea zakute ginen, Piñeiro txofertzala, gubinen justire baten. Eta, partidu oso jokatu genuen, eta mazortzitxe gutz, galdu dut, baina kulpi, eta zireta hemen da, arbitruan azar. Eta hortxe mundun, hortxe feliziari bizi ginen gu, futbol zelaize eizkuen hartu. Futbol zelaize eizkuenien, niri ezin negozio fitoko baten, eta gendun zipalde bat. Eta gendun, aurrelatik sobre gelditzu zirenak edo apartate gelditzu zirenak eta gendun kadetien talde bat. Horrekin egon ginen, lehenengo urte bizen, gero eskilari kompletetako juvenilekin. Eta urren urtin juvenilek egon zinen, ja infantinet herriko jentia eta herriko jente batzuk indea eta errendu zen, eta hoiz izin zen zorrei. Bizkat berez etorrineko zer da, eta futbol zelaizeak erantzun egon bieta. Beste herri batzuetan izaten da, futbol taldiai futbol zelaizeaz erantzun bieta. Berritxun, futbol zelaizeak futbol taldiaz erantzun bieta. Da igual biharrak ondo izen du ezelako edo, gero uste da kanpona gueltan etorri zela, ez? Futbol taldian lanai, ondarrezko kanpo futbolak kendu eta gaur egun ezagutzen dugun bedarrezku
ipintxi puntu erabaki hor bat izan, azken baten entrenamentu gehiago gazte gente animetako, lekeitxo negin duen urte bat, eta korrutena, nik juvenil nintzela, lekeitxora jute ginen, zeta ertxuko kanpo futbola horra neguen. Da ekipo bakarra gine ursan, orduan, da ara jute ginen. Hori taldiantzako suposatzot, bultzada bat izango zala, o ez dakit, obligazio bat, edo animetako era bat. Bai, azken baten guk algo errezetako talditik, aurreraz, hasi ginenin aurreraz behozo relazio honak. Gero zuzendaritzi aldatu behar, eta orduan ja hasi ziren problema. Baina beste guztikin ondo zertzegin, ondo konpontzegin. Eta gure kasu, izan pizkat dirua iguelten gotien. Ze aurretik, Lekitxon, Google zelai artifiziala etzen hauezen artien, Lekitxoko talde bi etortezin berritxure, neskena eta beste bat. Eta gero guk premini eukigen dunin deuri izango zenien, bape problema barik, arutz jute zinien eta uste dut, ni neuri uste dintzen, ondo hartu eta ondo konpondu. Azken baten, anai modure konpontzen dute. Bai, eta hor gero beste tema kuriosoa da, Alexia zua esan horrekeneko hartu emon ona dauela beti danetik izan digun, eta da eno izata Alexian referente modun eskualdien, baina bai beti zentro modun auki gaitxu ez, entrenamentu danak hemen itxen die, igual geografiko kibe erdixen gauzelako, ez, lekeitxora eruti baino, erretzeko dalako danak berritxure etorti. Bai, azken baten hor, Alexisek hogeta bat urte, Garrizko futbol talde sortu zanen Alexisek ezeban konbenidoik etxen, jente nahozirik ez bauken, talde seniorrik ez bauken, ezeban etxen. Eta Pello Agirroan bitxartez, amorrotuan ako ginen, orduan amorrotu dozan desamako buru, ontsenetxik, eta eskatza ginen, eta baina talde bateaz, eta espadaukezu ez eta Alexisek, ze mailara arte baliziotzat, bigarren regional mailan afizionau kokatzen dauen talde bat, pertsona batez. En cambio, 14-15 urteku izen lehike desarrolletik eta ailegetik interesanti izetik. Eta holan, egizkun, berak iban arrateaz berba eta konbenidu iban. Eta gero, ja, atletizian talde batek guk, hemen, bedar artifizialen baino aurrek urtik, bokatu ban, berritxuko mutin, bai, altzale intereste batzuk, Lekitxo jokatze ban, atletizian izenin, berritxuko atletizian talde izan berritxuko izenin. Eta gero, berritxure etorti izan okupazioek gaitzik. Adibidez, Lekitxon zartureute guen kanpoku da, ondarro gaina bedar naturala zan, hande zegoen lekuik, eta berritxun bauen lekuen. Eta, aparte, Lea Artibai komarkako dentro egin. Errezen lan egitorteko zen. Ona ezin etorri behar jarri. Ermuti, berrizti, guramuti etortezin batzuk, gero guramutu bertan izan. Hola, Bai, askotan gu, nire igual konstientena ez da mundu honetan egina zelako, baina ez gara konstiente, bizkaixen ziren ditzet hortik kanbora ez dut uste asko ez, baina jente eta elkarte modun leku askotan ez dut egitxu, berriatuko, jugar los de verde, asko zabaltzen da, asteburuen 5 ekipo urten, adibidez ez da. Horren asteburuen eta kontuek 5 ekipo, 20 pertsona, 3 pertsonak berritxun kontra jokatzen da, bela? Kontra ez dinote konfrontamentu moz, sino que berritxu, entzun eitzen da, bela? Horra aldetik uste dut, bai lan handiz eitzen da, bela? Oin arte izen onagaz, ez da erretza izen onak itxi, talde batzuk, meixa dozue, parien ez zuertet, berritxun kasua, zorizonez, eindeko lan agaitxik ez da hori. Huelten gau jagoana, mikrofonu konpartitzeko, urrengo pausure jago, esan digun ezagun ez eitxunera, berritxu euskalmeten temperaturi egunero agertzera, Ibana, realeko entena hori izetie, bale? Egunero agertzea egin bizkaiko herrik beruen amon. Eizu etxizan hori, antxezazoien suerte usan, radarren bat ipinirela.
Akordena, ditzun osten da, imal, frantzeik ez bizela kuio, erretza, gatxa, hausetan da, zaitxika hau da. Bueno, proposamen badeuket, zelan bizi zenduen hori momentu pixkata esan dugu futbol basetik, ez lehen honen entrenatzei mogu, baina ja elitera pasetie. Montanierregaz entrenadore. Bueno, nolek frantzesak izen ez, ekainezan hilabete neuken bakarrik, eta hilabete ikesilik frantzesa saltan nolek, eta ikesi ez, baina txapurrea bigu lehen. Bueno, Realen juvenitan nagoela, proposamen izten, baina montañaren laguntzan izeteko, eta ja lehenengo taldin, edo lantaldin egoteko, staffin egoteko, justo joan behan zauen. Eta bai, kanbixo ondixe, ezkin baten, ez dakit, full profesionala da, hor ez dakit, pentsetan azteza, pixkat, bizi guzti onza horretxen atzetik, edo formetan egoza horretxetako, zeure bixoteko taldea bai, eta ez dakit, pixkate bisota buelta motutzule, ez? Orduan, debatik ilusinei, ez da responsabilidade bai, eta gero ekinoan erreztasunez handa egon, lehenko egunetik, ez dakit, ni uste deri taldean extra bat nire izango erralak, dugun gauzatu izan, ez? Sentitzez ari etxeko modun edo bat geixan modun, ez? Orduan, lan taldin oso gustora, errespete dute sentitzen ditzen eta neure biharren neuken eta oso gustora, eta gero, jokalarixikin bebai, ze oso horreza zan, ez? Aldagela oso horreza. Batzuk zoten ditxun, baina, lehenko egunetik izen zan, esan da egun dana ondo ponzan, ez? Eta gero, hori urti bai ikizina bala, batez be, edo erabilina bala, fijetako mire gauzetan, ez? Ez maten, eza fokuan aurrin, ez? Entrenatzaile bada, entrenatzailean ondunza, berak etxin aben dana dakizu, ikusitxozu, zeure partide dukezu bai, zeure biharra dukezu, baina fijetako perfektu, ez? Jokalariak otxaselan hori txina, beste orduan, hori urti nintzako izan oso aberatza ikasketa modun, eta gero, gaine izan zen, laugarren gelditzu ginen urti, eta horrek moteban, bidi Championsa jokatzeko edo aurreko eliminatorixi jokatzeko orduan, bai izen zala gogundokoten urte bat, izen zalako asko ikesinaren urte bat, ja futbol profesionalin, neure taldin, eta gainera, urte oso ono izen zalako emaitzalde. Emoten dago, gioi irakurrezte zure seguren guzan Liongo esperientzia, laugarren izen duen, Montanierrek alde ban, eta esan daigun, zau palestra, ez da, lehenengo moduen. Gutzeko bintzet oso berezia izan, gero argazki batzuk gauz, amaitxuran ikusik gauz, Liongo esperientzi ez, gutzeko zan, ez gendun sinisten praktikamente, junen bihau bai, bardin, gabako txinen bibau, loko txinen bibau, horre honen bihau zan daigun. Momentu berezia izan zutzeko lehenengo teiko partidu zan, gaina, amistosuken dute, lehenengo ofiziala izango zan. Bai, jokatu nuen arrantzalegon batean uste zela, GTA fin kontra, irabazik duen bitaut, eta erotoket zan Lyon. Lyon zan, pasagon bigendun Championsen sartzeko, orduan zan, responsabilidadea lehen kontra izan, baina aurreko urteko guztiko biharra be jokunda. Eta gero, nigan sentuen hori izan, ez dakit, autobusin bai entrenamentu egin edo hotelin entzun izan zaratik gentiana. 5.000 lagun guzina mendik. Ez dena joa, ni horretxe gonetzen da. Ondiz izan dena joa, ni geixa sentitzen hor, hemen baino. Orduan ez dut joa, beraz azoien bigora junitzen amarmen lagun guzinin, da realeko afizionan modun, orduan. Bai izan joa, zer responsabilidade ze, 5.000 lagun etorri neugu horren alintzen horre, dukin ilusio guzti, eure gaitxik badabe, egin bihago, eta da realite gutan rekorde politxenetaiku, salako importanti alde batetik, 5.000 lagun guztieko ondo urte balako bai, azkenin pasau egin duen, horrekin albideretze ban Championsa jokatzi, horrek suposatzen banaz, ez da horreko urteko biharrai be, ez dakite gindik intxik modun zan, ez, eta izan egin eliminatorixo bat, beti akordeko nazela, responsabilidad aldetik, emozio aldetik bai, eta gero klubantzako zer zalako suposatzen banaz, ez. Eta sarri berbaitzen dugu, jago bat, baina, albuen be, azkenien eitxe, ama, andra, ume, lenguzune, arreba, zelan eruten ditu eurek momentu honek. Askotan, nik uste, impotentizak egiteko zuela, eurek izezin da behin, da zeure arduretan daz, ez da? Horrek peni hori ez, partidatik ez, bestatik ilusinoi bai, gauzi bai, nire eitxe bai, ez ilusinoi izan jamai reala kontra hori izatik ez, baina ez dakit, futbolin egiz esan, disgustu gehiago di posak baino.
Benetan. Eta ez, ondo joako nire bai. Azken baten, irabaztezun, baina irabaztezun oztan ez irabazi, eta sofridu, eta besti, eta... Ez da, eta bide mogun, ez, gut domekadan partidu balonken domeka goxin, eta gero Pascal eta familizia askuteko, ez, da, bakaldi goten hori partidu. Eta, nik bakit, temporada hona itxen da, eta zelkapin ondo goi ez, da, nahizu erlatibizau hori. Beri motutzu, seme alabak edo handeri da zain, domek arratzaldi libre, bazkaltzeko, parkera juteko ez da gizet, da zuk nahizu, baina ez izu, eza horrez humore puntuaz, ez hori da, fuela duken txarrena, ez? Azken zider bagoen, azken baten, bazkaldu elkarraz, afaldu elkarraz, umir bilejun hori ondo, baina azte buru hiltzen da eta zuk beste planmatu dukezuz eta familizia horrek hiltzen da, ez? Eta ero realeko asuntun, azken baten, bigarren urti txarra izen zen, eta azkenin, ikustezunin publiku zua sartzen dela, edo zure kanporatzi izkatzen dabela, edo nik uste ondo eruna bala neuk personalki, ez? Azken baten, hogei bidean barrundo bie eta pasarorekin gauza bada. Baina ni baki jente asko zabela sofritzen, ez ni bakarrik, ez? Orduan, karo, eske da, daukeu bihar bat, azken baten, fokun gauzen azte bukarero, eta honako eta txarrako, pelotitzen da oso ondixe da oso txikixe, orduan, ingurun jente asko dukezu eurekin, sofrittezu eurekin postasunek banatu du bai, baina baloreten gauza ondixe da. Nire adibidez martitzen, nire etor martitzen Malagan jokatzeu. Da Malaga kasko eta joan jutik, nitzako hori oso importantia. Ez da, gero zein gaudie irabaztea hon eta eurokin aldoten ospatu, ez? Baina, esan dugun bideo baten zehar, ez zu bakarrik. Ni itxera izpazan nintzen haseko playrutan, edo nintzen atotxa jungo, eta igual hori arroiena horreko barrun. Edo Andrei umik, ama beti gotza guizena beti, reflexibo beti, edo lagunek, edo orduan bideo baten, zoiez jente askoaz, orduan, eza zeu bakarrik, eta galtezunin badakizu beste bat iguale kristoan aldizela, edo momentu txarretan sufri dinen aldabela, eta aldrebez, irabaztezunin badakizu jente geixan posten dala, orduan. Gure bidiko bideuke sufrimentu bai, baina eske hoxe elegido eta momentu zure, onantziz edo. Suposatzen hori hasi horreko ondo jakingo zen dule eta gaur hori be ondo darri zule. Jon, a ber, zu esan degun pixka, aurrek, oin ja generazio bat reali pixka amaitxu ez, Aramburu, Labaka, Mikel González, amaitxu dino kanpo foretik, gero horratzien segitzen dure, ikurrek izen zari pixkat, Gipuzkoako realeko ikurrek, da gaur egonik beste kamada bat o beste batzu datoz. Ze aldaketa ikustezu pixkat aldakela barrun bada, aldaketarik bada dinot, zuen sasotik eta gaur egungo gaztieta o diferentiek di, kompromiso aldetik. Bueno, hori esan azkenengo bihurtin asko egon beste horixu, baina oso ditu asko kalarixek. Eta ez dut uste aldaketa hori dauenik. Nik uste, hori guten dala ez, lehen gutik barrixei ez da izaten 10 kanporata 10 barrore. Urtero guten bat, 2, 3 barrixek sartzen eta nik uste urtetik urtera transmititzen den gauza bat, gauza gehitzeko era bat, konportetako era bat, respetu egiteko era bat, internetako era bat, eta nik uste hori urtietan ziberpasetan doela eta gaur egun dauzen gaztik, dauzen jokalari barrixek, doizela hartzen, ondio Xabi hor da, eta beste batzuk hor da, eta Agirretxe eta bat, eta nik uste guk beste batzuen gandik hartu gune, horrek gazti erosten iriko izela, zik esustentzetan aldaketa hori dira hori. Hori bat ez Real eta Atletizelako klubetan suposatzeo geixa erungo dala, igual Madrid baten beste junetorri geixa dugu baten, ez da hain fuerte izango barrun dauen transmisio hori. Bai, ni azken urtea dibidez Mallorcan egon nintzen, eta Mallorcan egon nintzen gauzan 15 jokalari barri. Orduan, 15 jokalari barri banamanan bat espiketan hasi behar bat dauzer da, eta zen izan bidela eta hori azkenin ez dut uste hori denik eraik egokizena gerra itxeko futbolin, ez nik uste bai Atletiek eta bai Realak argi daukela. Urtetik urtera kanbixo bat, 2, 3 eitxi dara egokizena eta azkenen gurti hauetan nahiko klaru batu da hoxe da fusionetan da bene gaurek ez, alabesen dugu dinez itxago 14 lagun eta ondo urten eta goixen egon, baina urten beste 15 pitxau eta goixen egon urte betin pasoreik baina
urtasun horregoteko nik uste estabilitate pixkat ondo pertsona da. Eta pixkat jagoaz lotute, zuk zelan hartu zen joan lagunen internatzaile izeti ez? Zer da, kompromiso izan gana, suposatu hor mesedi ez, baina zelan hartzen da, ze gaur? Ez da rol erretza igual ez, zuri be. Baki naturalidad ezingo zen duena, ze pixo zari naturalak, baina ez da rol erretza izango ez da. Bueno, buelta asko gomarik, zein esan izen egun badiri bestera pasoteko oso bat, lehenengo Realin zauen beste talde bat internetan, gero geua egon zen urte bete Montañero laguntzaile moduen, gero danon nagotan egoen ez, bere exeleikela lehenengo entrenatzaile horren gortin, orduan nik uste, bueno, ez da izen egun badiri besterako oso bat, eta ez modun ez, normal ez, ezautze zuen entrenatzaile, bakizu zein da, bakizu itxiona bera zerretzen da benda zerrez, eta errezago igual. Hasieri errezago igual, baina beste lan bauk ez. Berak beran gerra itxoan, entrenatzaile izan, eta beste dozien entrenatzaile modu, alik eta egin lagundu dut. Ederto, guazen Mikel, zu azpixkate berretxun historixako momentu gorenak eta bajuenak analizeta, bale? Danetek egoten da, bizimogun lez, nik hemen daukaz momentu gorenak edo betik guzta, igoerak, Richard asko ikusti betaldin nahi txez igono bajatu. Nik uste posik egoteko momentu dela, ez dela bakarrik resultau ez, kanpotarrak egon da igon, edo Richardak egon da bajatu, horbe balantzi egoten da. Horren zeko muta daukezu zonan momentu posenak lez izan digun, posgarri zenak. Bueno, ez da galdera erreza erantzutez, momentu posgarrezek asko daz. Tristiek gitxi eta gu talde modure beti jakin dugune izen da gauza gitxiaz konformetan eta askoaz postzen. Nitzeko momentoik politxenetaiko bat da justo hasieran, ondioko jago bat horre bizen Portugalet eta hortizie, eta laguntzen ibiltzen zen entrenetan, eta zan ikustie 10 ume berritxuak alebinetan, 5 lehenengo urtekoek, 9 urtekoek eta 10 urtekoek, Zorrozako futbol zelaizen Bizkaiko kopako finala jokatzen ikustie, eta final hori ikustera putie, autobuskada jentie, eta gero errezen eizkuen resibimentu. Hori da nik sekule astuko ezkotena, eta da gehien bat oso gatxadalako berritxun, orduan gaina gatxau ez, egon ja biztan egitza data, baina talde oso bat berritxun gaizoniko gumikin osatzia. Gero ja, momento gatxak asko egiten duzen batez be, hasierako jentia onutzeko tesana eta zal pizkate zerrabadera txogue. Ez edezun gaitzik, edadi gaitzik. Edadi hor 15-16 urte, 18-19 urtin oso gatxa izeten da. Eta batez be lehenengo 4 urtietan Jonathan Marredo entrenatzen egiten duen, nire ustez, epokai gatxena hasi zen zala. Mutilek eta mutilen da konportamentu jarrerit danaz, hasi zen zala. Gero, ja, laugarren urtera ezkeruen, etorren, azpitzi, etorren errezen formalniko jentie, eta ja beste ikuspegi bateaz eta beste kokabide bateaz etorren jentie. Eta orduan, hori situazioa zen baretzen. Horren lehenengo 4 urtiek izen ziren gogorrak, eta Jonathanek kriston meritu dut. Jonathanek horren, eta gero, dioten modun, goion, biharra etorren lez beti gora, herriko genti, gehien bat bazi herritxarra ziena eta ja pizkate juzan baretzen hori denbora gatxak. Eta gero
danak esango dukena, igoerak eta genti ikusitxe. Baina beste momento oso gogor bat eta aurrera atara genuen satisfazioa izen zen, gu, gelditzu behinen geukezan mutilekin, kadete, infantil kadete juvenil, 3 talde eta gero uni. Eta aurrera kataban biharren talde juvenile. Eta eusko esan biharren juvenile eta biharren kadeti. Ondarroko ume guzti guzti berta. Eta ekarri behar izan gendu zen Lekitxotik. Lekitxon, playeruetan topau eta, claro, bokatzen ez bazen du, zantzino eguen bat ekonomiku eta urtebizen ezin zinken parte hartu federazioen. Orduan, Andreseaz da hain berba eta Andresek eskolarrak ibiltze bazan, eskola unik erutu bazan, eta hori aprobetxagoaz ekarten duzen zein muti Lekitxotik, futbolin zeukenak, ideai bezeukenak, baina hori taldi betete dela. Eta gaur egunin horren mutilotaz oso agradezi dutedaz, eta diez, precisamente, horregaz, iturraldeaz, erretratu eta benak, iturralde etorri zan baten beste arbitro batek azideti ukibala eta bera etorri zan, eta inkognito etorri zan, baina inkognito baina danok ezertzen gendun. Da zan, hori taldioi. Eta hori urtioi amaitzi izen zan kriston zatituazine, izen zan unie, infantile, kadetik eta juvenilek, danok amaitzu alixetie. Nitzeko zerak zatituazio honek emaitzena baino, partiduen emaitzena baino horrek situazioa supera balizeti, gu ginen talde bateaz zer gehiago, merito gehiago. Eta adibidez guk Bizkaiko Federazioen da oso ondo ikusitxe geuesan talde modure, organizazio modure eta esatezkoen. Eta zuek zenan konpontzezaria erretxik izen entrenamentu genti ikarri eta hori tedestite. Eta nik Iñaki Mardonese izan duzen. Zuke nahi zuen esango zu, baina ingotzu. Ez dauela, ez Bizkaizen, ez Euskal Herrien proporzioen, fitxetatik proporzioen universitario gehiago. Eta, claro, horrego esan, universitario eta talde batzuetan, ez zotzen izten jokatzen, ez da izan bat entrenamentu egiten ez da. Berritxun danok onartzen genduzen. Berritxun, aparte, unien jokatzetik, lehenengoko eskatze gendune izetezan beti, talde modure eta taldien ondo integreti, hoiz izetezan gutzako. Eta gutzako, entrenamentu figurien bierrien, bi edo bat egin aurrera punaz bainen, aurrera putegin. Baina hori ikaslik eta pilo bat, universitariok berritxoko furu batetik pilo bat pasatik. Hori da, konzentrako eta gitzako, konzentran beti ondo modute, satisfazioa ikandizien eta ikusetan. Enke dinosu hori entrenamentu bat ditxiena, Aimarzi eta bentu bi baina lehen guruxe errepazten horien da berak egin da bertsuinan kontratu ikonena. Entrena ez da jokatu itxua. Zestiuken, zanota zuela, zesti detorri interneta eta amaike bihauz bueno, ez etorri baina jokatu ingozu da berak orgullo zaten da esateko mogu eta Aimarre alzabalek numiro izaten da. Jagoa, gaur egun goerie, Sorian za, klube, egon gara bertan ez, lagunek eta bizitzen, nahiko tranquile, helburue normalien, ene bizata apalak ez, baina justo hauek eta urten pixkat goitxipe bazabize, Malagan deukuzue Martizenin, nahi kaskok eta partidu bat datu da. Federazioa ditxute, Martizenin ditutxeko. Partidu erabaki horra, lehen bitxe bat irabazioen, eta hondak bueltako partidu duke. Irabazizkero, urren gorrondara. Zelan zegoen momentun? Egizan azteretik mapa guzti rekorri dago ez, bizarro bidola hori ez, Martin Malaga, eta gerozta de Valladolid. Malagako partidu, lehenko bideoku baina Malago biluzunen bizituztu ez, ematen Numantiako historizan esan daigun kopik beran garrantzi duki ban ez, indala 20 urte pasau,
bigarren den mailan egunin, Real elimineguan, Sporting, Racing, eta Barcelona kontra jokatuan, ez da, klubantzako hor aldaketa bat egon zen horita gero, ez, orduan, klubin beti da kopia zoako erlazio berezi bat, ez, orduan, bueno, pasako duzun bi ronda, lehenko mailako talde bat toko asko etxin irabazi genuen, suertez, eta gero eukera edukauz, ez, ez da izango erreza, ez, bere gau egia jasatzat, 18 hori amazinek dago muketar, ze bi hongo dizelan gradan prest, urteteko. Eta, bueno, jakin eureko baino gehiago dizela, baina partio bat edo aldala pasau. Eta, bueno, esan daigun hori pasetila bai izango zen, jo, ez dakit, esan daigun ja final sortzirenetan ja sarteza, ja aljatzutoka ekipo handi bat, klubantzako horrek suposatzen da bendanaz. Bueno, hori xagutzako ligi dela importantina, baina kopik ilusio berizituzko. Eta gero, aurten, egizan klubek argi deuk, esan nahi da benez, azkenin 40.000 biztanlera ez da heltzen soria, 4.000 sozio dukez, hortik ezin da bizi da futbol profesionaleko telebizinioen derechutatik, ez? Orduan eure bakixe lehenko do bigarren gaian egon bida bera futbol profesionalin, hortik bigarren behera jauztema da, gatsa buelti eukitzi, ez? Orduan eure beti izkatuzko bardin, ez? Futbol profesionalin mantentzen, euren viabilidade izan dugun hortik pasatzen da, orduan. Helburu korrek di, eta urten egizea ondo azikazela momentuz, baina eren bat pasada bakarrik, asko falta da, eta bigarren maili luzia, baina momentuz, urten gustora, eta oino biedo da importanti, baina martzeneko pega ilusia nixitzesko. Bai, eta azkenin zuen hogei bidea hilotute ez, nun amaitzu zeinken badakit ez dakizule, baina jente askoten nahen preguntan, joian nora da imurrengo bat, usatetze egun Kanariasa, azte paseta juteko, ez da usatetze egun ez da inora, Ialdu itxe zaitxo, ez dik inoze mogik, eta egun Kanariasa interneta, horan, azte paseta jungo bat da. Beste batzuk azte hori egiteatzen, ikusta. Hori mobilidadi eukizeinkena oinarteztoz euki, ez? Urran ibiliza, kakotx bilaten, zelan ikustozu, berbain dugu biko dagoen, suposatzeot. Bai, hombre, argi da, lagunen arabera bestu zartuko leko eta besti, Arano adibidez beti juten da, horretxua jolezkero ez da izango duken, ez? Bueno, ez, azken baten, realetik urtetezunin, supentza duzu bai jonoran noi, ez? Orduan, eskintza diferenti da, futbola gaur globalizaute da, eta munduko beste punta profun zeinke. Baina balantza bat egin gaztiza ondio, igual, bizu proiektu bat, estabilidad dauena, biharra etxe badako zuena, futbol profesionalin, familixi desplazau zeinkena, azkenin, dana da bat, ez, balantza baten danek, orduan, guk lehentasunen motetu momentu familixe, bai, alkarraz mobitu lauga momentuz laurok, eta alkarraz etxe modu, eta, momentuz aldo guen etxetik gertu, eta futbol profesionalin, guztuak ideala da. Baina bebai badakit, hirugarren urte da, bigarren mailan, gehuago bakarrik hirugarren urtez hasi da benak, ekipo berdinen, aldaketa asko goten dit. Horren ibaki datorren urte horren aldaketa bat egongo da, aldaketa momentun, lehenengo gauzi, ia elegitzeko dukau, eta elegitzeko baduko, balantza baten ipinik hau, eta ber familixik eta aranok esaten, Nik ez dut zazuen hori hirugarren urte bigarren mailan ja asko aldaketa bat, primeran egongo zario, baina, eza guzti. Zau, desabizte untxe igorrimo dela, baina ez da anime izata. Jon, zure gaur egoeri apur bat, ezta? Repasau dugu futbolista mundue, esan dugun ikasketak egin duzuz, eta azkeneko barrexek realeko organigraman o realien zegoizela, bale? Zer eitzen duzu apur bat, entrenatzaile ikusten duzu zeure buru torkizun baten, ze tituluko badukuzuz, ala momentuz itxeitzen za, berbene pixat. Bueno, esan nagoen, elegitzi noberak ez da erraza baten. Nire kasun futbolan da itxunean eguin bertan, dituzten realeko josuzendarizek, eta jazten urren momentureko beran despatxure, eta berra itxeko, eta ausizkin izten. Da, realeko futbol base edo aerobiko futbola bizatitzen banatu da, eta diferentzia goendi etapa bi, bata da lehenengo urteko juvenilek arte eta bezki da bigarren urteko juveniletatik esan zer arte. Eta nire toketate koordinadore modu negoti bigarren etapan. Hau da, juvenilek, C eta Sanz.
Nire dut nahi da hori, entrenamentutan egon, partidu ikusi, jokalarisek ikusi, ebazte burutan, bazkoan toketate beste jokalari batzu ikusti, jokalari batzu dut oso kanpuntze dute, arete ikusi niri, eta pixkat, oin arte egon nazen mundu bat dinin, baina ez egia batzuk etxen. Eto, eta Mikel, pixkate pasauaz gaur egungo futbol taldeko egoera eta erreferente bihurtu dan ekintza bat eta aurten egingo dana, ezta? 13. Gabon bueltan, aurten 27 egingo da infantien txapelketi, 13. da, bale? Eta hor bada kuriosidade bat, Alubion Naparrak 13. ez datoz. 13. zingo da lorru bixen, ez dakiz emarren zapalduko da eta bazkalduko da Mari Carmenenin, nundi sortu zen hau, tradizio bat bihurtu dara esanik, ez? Bueno, torneo hau, on 13 urte, gaur egunin torneuk altzetozu egarri bat eta danindaz. Baina on 13 urte ez egu izan, eta honako kategorizakoik itxia. Orduan, lehen esan duzu modure, atletizean interesa zan, hemen berritxun, beran eskoli eukitzi, beran zentro eukitzie, eta gero, dentro modure aprobetxauaz, kanpun, berak eukezan talde konbenidu, eta talde interesantik kontroletik. Orduan, Alubion orduan bezan atletizean taldie, eta beste batzuk bai, eta hortik hasi zen Alubion etorten. Eta orduan lehenengo urtien, bera atletize izen zen Zaskune, itxigoa bera zeintzuk talde izen ziren, izenlik esan, Goko, Reala, eta Ibar, honek, Barakaldo, eta ziren talde eurek ikuste bezenak gentie interesanti euken taldien. Orduan, eurek hemen lehen gurtietan etortezin, etortezan begiraletan etortezan, gana beteta gotezan. Bai Realeko egotezien, da bai Bilboko egeta. Eta orduan, sortu hortizik izan. Nonek asuak eta binizkuena ez ezan, Jose Mari Bengoetxea pizkate koordinetan, egin du batzarrata koordinau pizkat, eta berak, Bengoetxea bera enkargeta zan, bai atletizean intereseko taldi ezintzu ziren, eta gero sailkapenetik eta taldi emonleiken taldiek nortu ziren. Eta hortik sortu zen. Gero ja, hau taldi hau, inguruko klubek da dezietan, hau txapelketi hau bertan bera gauzen da nire gatzeko. Baina, ez da zen. Hasieran izen ziren 10 taldea zintzizan, baina oso komplikau esan. Eta gero bajatu duen 8 taldera, eta intentetan dena da horrek 8 taldiok izen dela kompetitibio. Eta, ez dakiz emagarren urtien konkretu izen zen, baina beste pauso bat oso importanti izen zen Lehan Arkibaiko selezioie sartzi selezio modu. Eta ez bakarrik hartu, ez beren emai emon bezala. Bai, hori hortik duzan bai. Bai, honek, bixino jaimozu, suposatu da, Naparrak hemen itxen da belor, konun pixuk suposatu da urten, lurre pegazteu gutxela, bai, pelotan da hemen itxen dik, eta tezietan egoten di, esateko kanponatu deula. Esan digun, itxekotat emoten da, baina harik eta deitxu artenten hori zein egoten dik. Mentxu baina txarri guztotela hemen ortengo barnetot, eske, galetxe izan ez. Beran logeletan deitzen da bero, eta txarri dituzten, deik edukaz Naparrotik, gaitazio, emon, zeure kontu, venga, egoeto. Bi deituzte eta bi habitazio listo, venga, listo, handiko ordu erdiro deituzten. Habitazio bakarra da, ze Andrite gizona izen di. Olako anekdotak aurkitzen Naparrekin, desitan, gero aspen afaltzen da, aztegon buru zuri baten, esan itxegin duen, nora zuen, aspera, askotan pregunta gutxo gonten, aspera da. Bai, aizeko megen da, han juten di, tuterak ukzeten di normalin, tuterak gultakuk oso egoaldekuk izeten di,
Eta ez dakit, baina kariño puntu badukan alkarri hartute eurek eta leku, urtero, egun bi, hemen pasete itxue. Bai, eta gero esan ditan da bai, honek torneo honek dauken gaur egun baino, tentsuatik bai dauken perspekizioaz. Taldiek egoten dit deitzen etorri nahi da bela, eskaintzen. Lehenengo urtietan pizkatxo bat atzetik ibili ere zen, baina gaur egunien, uste dut aurten behoran izango da, honean behoran izan da behitzen, eta taldiek eurekaz desietan bertora etortzeko. Urtero, alegintzea gara beti jente bardine ez etorten, sortzi talde bari, hiru lau mantentzen difiju, naparrak leharti bai, eta bestie, piskat aldatzen, errixere kanpuen zeutzeko ez, beti sartu txukuk etorteko, torti barakaldokuk, etorti horozkokuk, piskat errixe zeutzeko. Eta Mikelek esaten dena gisa, baina ies egoen, bai, eske urtero ez izu, egon, datorren tira itxukotzeu. Normalin, horre goeran egotea. Bueno, da hori pixkate ligerotzeko, Jago eta Jon, zuei inoiz eta pregunta bizkora, baina tita erantzuteko. Ni matrikulekin onana, eixen ojainko zuen. Jago, zuri izkizatetzu, 2-1-7-6-CP. Txatarra, bale? Ez dakit, zemat, 1000 kilometro kotxi. Bai, azkematen akordena el Ciegora adibidez. El Ciegora boxin eskola jun, ez da izan kilometro goizio, jun datorri. Narrataldin behar zainan interneta, jun datorri, egunero. Eta historia asko eta konfidente hona, eta lehen duzu. Eta Jon, zuri, lehen errepasego bidot, banekixen, baina badazpada horrein, eta miretzi amairu CDG. Ondio, martxan da. Bai, kilometro asko horrepen. Bai, ordizin bierrein nanin, donostin bizi, nobixite gehiago, sortzixen bastante posiko modinia, eta ni gentzeko dut guztien uste dut. Eta izan dago modu, kilometro asko itxesunik kotxin, konfidente entzetako eta musikin zuteko, eta bat mentan izan bat dut, eta xeratzen dut. Azkenin bat zuen bizimoduko parte bat izan dizelako, ez da, eguneko ordu bastante, hortxe pasetezen duzelako. Jago, entrena duzun jugarik, komprometi duena, entrenamenture harin eretzen dana, gagazio hortxetan betzetan dauena. Bueno, ahora loko ez da hori emango, baina Xabi Prieto esan maroke. Bai, lehenengo behartzen, azkena juten, profesionala handixe eta berak zen dagoena ez, azken baten kapitanak era askotako di, bat karakter oso fuerte duke, menuz dut ez daukele izela kanbiera, gaztik bakarrik guztuma beran egunerokotasun ezin dan, ja erakusten da, ja nintzeko eredua da beste da nintzat, eta egizan ez dut ikusio bako jokalarik, bai kanpofolitik kanpa bai, beran gorpute zain du, profesionala izen, beste gaitxe preocupau, esan dugun eskudo bat sentidu, ralin asko da, horako, baina igual ikurre esan dugun bere izan zen. Jon, zuk eukizune laurrik onena o guardazpadazik onena, porterik onena, seguruen zeinaz doto zine. Seguramente, seguru inoaz ez, baina bueno, seguru. Haure nioaz. Seguru. Bueno, azkerin nik uste gauzak ez dizela kasualidades pasetan, eta Claudio Bravo nia sortzi urteko bat eta gero Barcelona kutxego badu, nahi dauzan, beran maili oso atu izan dela ez, baina, pixkat bai, nik uste importanti dela zati, gaua esan dara modun ez, zatu dume eta parazten di futbolin akorretea zen gauzak eta zera, baina bai, astelenetik barisekureko futbolak niri bentzet asko balixozte eta horretan egin duten figuri, handeko bentzet gogunduk, eta entrenamentu honetan haren moduko zataik eta intensiadeik eta gaurek nik ez dut inun ikusi eta harek bizitzean modun entrenamentu, eta nik uste munduan besta linda eta ez da goetutu neongo, baina bai hori ez, niri bentzet erakutsisten ikusinan beragan gozo hori eta mejora nahi hori eta eguneroko bier hori
nahitxe igual domeketan beste batzuen brilloik ez eduki, nik uste hori aipatzeko da. Eta aurrelari garrizkutzuena, o zeinen kontra zen nahi jokatu izeten? Lehen zartzen behar dien, ez di gauzak, kasualidade pasetan, eta azkenik, toka bate askotan, etanok burundoko zen horren kontra jokatzi, eta agertuko naiz horren bideo baten da. Goliko honen bideoetan, abartan, ez? Nik uste hori, azkenik, Mesik guztin nagota markarro ikuskatzen motxo, buruteko bat hori sufritzita, anebak bideoek, beran atzetik sensazio hori ez, hori sensazio ez asko napaztan, jugolin ez, pintxosu iguale bat, ez da laguntzeko batzen da, ez da lagunda, arentzako barrenda. Lagun pintxeo, bat aurre bitxuskute, gola zartzen da, eta hori sensazio hori nik bai beraz eukiotuak. Erto, Iago, zuke kalidade geixen daukena, gero igual perra izan bat azuten homoza beraz, bitxigurara zelako izaten izan unak jugari, baina zakuzune zelako nada. Askolaz, kalidade daukenak eta erretxenak bai, gorridun bada, kalidade zorak euken. Zaldri un juego profesionali, ez dakit, Carlos Varela esan dut, ez? Jokalari honak, igualena justizien jolaztak, baina bai, ari ikustazen gauzak ez dine ikusi, ez? Ematen, honek zan dana, ez? Ezken partiduetan bai egin da barek, baina entrenamentutan fijetzen pixkate jokalari zelako da, eta ez dakit, nik uste dut eukioten jokalari ikonen, talento gehixen eukidaren, edo kalidade gehixen, zorutik bela izan dela. Eta guztiet, aurreko ez lotutu horiek genuez, baina, zeuk dakizule, zore importanti, juergiztiena. Neuk dakitela. Baina, entzun, berreatuko kontaute, Zer dizune? ez hor, partioro gogomin berritxun gatzenen bizarro sartzeko eta batan amabi hartzen nien. Gero irabazi zazatzen bai, Ez dakit, futbol profesionali nik uste familia askok daukela, baina nik ez dut bertan sinisten. Eta azken futbol profesionalin kilo bat gehiago gizu, hori honenak igerritzen da, eta han berdin zauzin nahi zu ondogon, da lorik izpuzuen igerritzen da, eta atzo jorri inguzu, edo lesionaute basa igerritzen da, eta ja futbol profesionalin lehenengo mailan da bigarren, non bizu zeure urteko honi, sozer zeteko. Eta ja ez pasa hor mailan, ja bastosun zeure maila orduan, seguru dago bezala, eta igual nik ez dakit, baina futbol profesionalin gauza asko saltzen di, baina jeti heldu bada horra maila, da profesionalako, zaintzen dalako, beren gorputzen importantzi montzalako, internetin dalako, gimnasio iretzen dalako, jaten dalako, jamida bena eta ez nahi da bena, nik uste askotan nazta hutsen dior gauza, baina futbol profesionalin guztu benetan, jorriztak itxi duzu. Ezken baten saltzen da bena ez da etxiz eusula esati, ez tein una erretrato tatuel esati, komunikabili bakio zer saldu nahi izeten da ben. Eta amaitzeko pregunta personalekin, internatzea izetean aldik txarrena, txarra asko goitxu, onak igual geixa, seguramente, zer da pixkatzatuzune aldatuko zonkena, o zatuzune, miseitxi pasau biotez, internatzea izetearen hau egoeri hau. Txarra lehen ezagune pixkatez, zure disgustu edo zurepenak etxarritu zuzula, ez? Ezken baten ez dala, nire lan ordu, sortzi ordu, eta txan hori, eta ja bizar arte, enak ordauko honeaz, ez? Ezken baten nengo, ez da gauza bat horra maitzen dana, ez? Liga baten za, puntuk di, txarto basoiez, txarto zoiez, ondo basoiez ogotan izo jun, ez da maitzen inoiz beti da, kontinuo talde txarra, hori, beste talde txarra bat, askotan pasen dala bai, futbolin dauke gaur egun garrantzi gisa gauzak zelan urtetan daben, zelan eitxu zuen baino. Ez da nahi honeaz justifikau zebez, ezken baten guk siniztugu gauzak zenbat hobeto urtengo dela beti ez da holan, ez orduan askotan impotentizio bai, ez? Igual gauzak ondo partioan baten eta galtzik, horret igual entrenatzearen parte txarrak aldeatik etxean dituzu hori, eta beste aldeatik futbol hori etxe da ondixio bai, ez? Orduan marri askotan fine dela, irabaztetik galtzera, eta askotan ez da zure menpe, eta hori potentizio askotan entrenatzearen parte txarratzen dikela. Eta Jon, zupa dana txarra ez ezatearen zuke futbola izei kustotazu gauza asko hormon izango dutuz,
zertzu di bat, esposuna izan, pare bat, o zer ikustotauz ulai asko aporte dutuzenak, baliagarrixek? Bueno, lehenengo eta bain, nik uste privilegio bat dela, guztetea atena inde bizializetik. Eta nire hori bide hori zetik, eta uste hori, bueno, jente asko ez dugula eta konstienten azela, horaz. Eta gero, bueno, futbolin, eta bueno, pokatzia iragatzat eta bueno, hor, aukitxoa zen lagunek, ez? Behazatu den modun, bueno, aztenetik barixeko zapatu goxa arte, hainbeste goxe, hainbeste arratzalde itxasun jenti, bueno, azkenin, bai sortzen da gauza berezi bat eta nire bintzet horretxaz gatzen ez. Horretxek jentik mozten egun erokotasunaz, eta porra bat usen lagunekin. Hoxe da honena. Zobez modu gauza ez hain honak daukez, baina nire bintzet euskonekin. Eta, Mikel, aurrera jarraitzeko, zuge ume asko ikusi zendozuz eskubitxartetik eta pasetan, da gaur batzuk badaz bintzen, zer gomendizio mongo zeunkizue edo zeu pasaudiznak zer ikusi dozu, zer indileukela edo zer gaur egunien bakieu batanok jaunek izan dagoen, Messi, Cristiano eta beste inoguzteo jogatzen, haitz izate itxu egolak. Zer balore esango duke inkultuko zeunkizue euri? Ez da galdera erreza, baina intentauko batez gaztetxuei argi pintxi gauza. Futbola da taldeko kirol bat. Nitzeko futbolien gauzaik importantiena da talde izetie eta taldeko lagunek danak izetie. Eta danok sumau. Danok. Badakit gatxizeten dana, oso gatxizeten da, baina enbizuena da danok sumau. Danok egin talde bat. Ez batzuk hiru gol sartu dobelako eta bestik ez dabelako sartu, batak eskerraz poten hasi porterizian postieko baloi barik eta horrek harturek txikizena. Gero urtieta guten da geldike mejoretan. Baina gauzak importantiena da talde izetie eta zeuen artien lagunek izetie. Lagunek basarie daukezu esan okerrak edo daukezu esan trabestasun guzti aurre erongo zuez. Bata besti gauzak, esan dugu partidua galdu, ez dut zardurek. Dano lagunek basarie bata besti animauko zue eta esango zue gurrengu irabaziko. Arazen zuen izan. En cambio, espasarie talde bat eta lagunek espasarie, hasiko zarie topetan, areke fallo indabelako, arek ez dabelako sartu, bestia jainkapetik pasauako lako, eta hasiko zarie akatzak topetan. En cambio, taldi basarie, ez dozue hori zengo. Eta ondo futbolin, ondo pasetako erabat da lagun izetie. Lagun modure jokatzie eta lagun modure ibiltzie. Eta beste akats bat eta hemen gurasu asko ez pentsatzen dago zeni, baina gurasuen konportamentu da beste bat. Hor nik konportamento asko ikusitzuaz eta positibu itxi. Orduan, guriei oso gatzi ingokake eta itxekake gurasuen konportamentotik aparte gelditzie. Baina hori zeuen meritu izango da gurasuen konportamentotik aparte egitzie. Zeuen ikusiko zuez, zemat emoten dabela, denigrat izaten da bai. Baina emoten da guraso batzuk, dagoezela jokatzen champion, eta ikusten bada beuren umi kamisetatxo bateaz da, prakatxo batzuk bota futboleko botakin, ez da bepetzetan Messi iztanik. Eta bai akatzak, eta horrek pentemodu horrek ez dago ikusten, ez euren taldekoik, ez bestien taldekoik, ganatik kontrarizu. Orduan, nitzako umien futbolien mejora bidana da hoxe, gurasuen konportamentu. Gurasuen konportamentotik honunko asteburun pasan dana, horre txatxarren horre lehioan, hori sokati dato. Hori nik ez dakit ze pasaudan, baina irakurritxe esan goneuke, ez da lan lehengoko biderre izen, ez hain urrunan jau izango dana.
baina atzetik egon izango gana bai. Eta ez dela izen mutil gazte bat entrenatzen dauena bakarrik arbitru bat sartu eta hori konportamentu eukidabena. Harek atzetik eukidau, finko eukidabela jente bat abentetan eta horrentxeik, eta berak sinitzeko, bera besti baino gehiago dela sinistu ere izana. Orduan, horrek gauza ditu, bat, gurasuen konportamentu moderau bide eta edukau bide, eta bi, zuek ezaztu zetu lebe, talde bat izetie eta lagunek izetie. Zein gaubik eta 10 dautira, horrek onak dira, bestik ez, sortitu galdutu horrek eskazak ez, iguti lehen urtekuk danak, besti danak bigarren urtekuk, eta ez da usan nahi horrek 6-8 urte barru, zein izangoan zelakuk. Baina, klar, lehen gotaik interretauz da egizia, ume askoi folin joatzeko kogube, geuko bueno, inguruk entzetzela, ez, galdu, eskazak bestiareko hona di, ez dut zetako hona bilamen. Laga ingot, ez da, hori bai ikusten da, unbetan nahi beste taldeaz, dero heltzen dik kadetik, infanti, ez dauket gogoi, klar, zinok gogu galdu, eta danak esaten motzu irabazi inbizu, guk altzen du, mesatezuko ere, irabaziko zuen, eta alako maten beste espada. Horren gainen ejemplo bat oso argi zirana da, mutilek ailegetan dizela 15-16 bat urtera, eta esatetzuena da, ja, futbolaz aspertutena. Hori, zen kontsekuentzi da hori. Zuri umetan guztau bakatzu, ze mejoran basori ez, geixa guztau biloikitzu. Eta, sin embargo, 14-15, futbola ze aspertutena hain dena. Gu, geu, sekule eskinen aspertu. Sekule eskinen aspertu. Baina horrek esan gure ditzeko zeo akatza badago. Edo erresultauen exigentzizataz, edo umien balorazio eitzen da eikiko kaute nire ustez, oso zer badago da. Da, amaitzen gute alda, Jon Daiago zuek nesken futbola zelan ikustezu ez, hauen talditen da inguruen nio, Realin bauke indarrik hartzen dabil, nik uste baitz, baina zelan ikustezu Realin? Bai, azken nik uste bai, 10-12 urtetan, Realak nahiko importantzia nota nesken taldiai. Ben basauen ez, Gipuzkoan Añorga referente moduen, baina bueno, Realak entzauan hori ez, oso bat egon bioa daurra eta urtetik urtera hobetzen junda, eta egiz esan gaur egon profesionaltasunetik nahiko gertu dauen talde bat da ez. Danek dauke euren kontratu, danek dauke ze egiz da lehen momentu duzula jokatzen, eta bar, danek dauke ze hori ez, entrenamentu duen ikusten lehenengo mailan entrenatzailea bat ipinitze ona egisi, jokabatuna da, eta nik uste Realan aldetik behintzet bai seriotasun bat ematen dauzela asuntu hori, gero beste gauza bada, zeuren ezasun modun komunikabidik eurek nahi dabena epintzen dabe eta eurek nahi daben hori oin arte gitsi izen da nesken futbola. Azkenin gauzak euren bidiren bidabe eta nik uste Realin zer da nik uste buruzko bidea. Eta zue iago Sorian izeitzen dago, gitxia ezautzago izan dugun. Sorian ez da futboleko taldeik, baina ez dakit, azken baten Sorian voleibolak duk tirada oso gutixe eta neskapillo gabiz voleibolin eta gero atletismo bai, ez? Azken baten milimetroa da Soria, zentro de alto rendimiento bada, Fermin Katxo eta Belanton Angusi eta atletismo oso garrantzia gutixe dukaz. Eta neskapillo bat, oza, kiroleitzen da neskapillo batek, baina egisa futbolak ez dutela tiroirik, ez? Egisa abiz voleibolin edo atletismo, ez? Eta guen futbola ditxik berbetan, ez? Lehen Mikelek zan den arirenik ustot, azken baten importantia da hori kiruoi sortzi, ez? Nik beti pitxota adibidi zuena, ez? Adibidez, zure kuadriak guzti ebilen juvenietan o kadetetan eta nik bakit danak ez ikile futboleru, dana eskakuen guztetan futbola. Batzuk onasi, bestiko eskaxo batzu ikustako eta bestatu eskakuen guztetan. Baina sortu zan hor giro bat, azken batean jati posi jutezela, ni inoiz jate aztuko oian adibidez berretxutxeko ditzutan goioik, ezetan goio zentramentu da gaula
Goio bat betiko, ez, fisiko pixkat, tekniko-taktiko, gero partidilu. Baina gero baitza da ondarroz kanpun, larro horra pasau jot, bani banuia. Ez, da adibidea igual exagerau ixe, ez, baina loian betortu zan, da goio da besti, eta azken bat hori girui sortu zan, jenti gustola jute zala ara, ez, batzuk nahi belako aldanik da golo sartu, bestatu nahiko belako bakarrik kirolain, eta beste batzuk, azken lagun talde bateaz, identifikatu sentitzala, nik uste dut, hau ez da bakarrik futbola, beste dozik kiroletan, garrantzitsu hori dela, batez begaztik eta, guztora jutileko bata, identifikatu sentitzi, nik ez dena, talde bat izeti azken baten, ez da irabaxi nahiz galdu, eta hori lortzen gozu azkenin, basatutena, guztakona juten di, ez kakuna pebai, baina hor ja, sozi irabazizu, ez, hor lortuzu giro bat edo atmosfera bat, azken baten ditzak hori da importantiena, ez, eta jak mikrofon izkun dauketen, berritxuko futbol taldi bat mazkotan edo berrasuaz edo beste askoaz, azken baten, emaitzak eta honak izan zinbera momentu hori dana, eta hori dana oso ondo da bintzeko, garrantzitsuena da berritxun, edo futbol taldiantzako izen dira da, eskilara bat egoti. Ignexot lehenengo taldi hirugarren mailan egoti baino, eta bakarrik lehenengo taldi okitzi. Osea, berritxuko 10 urteko bateko, 11-12 urteko batek izati, oin jokatuko talebinetan, oin jokatuko infantietan, oin jokatuko kadetetan, juvenietan. Hori eskilari hori, azkenik zerbitzu bat emoti herriko gaztiei, kirola itxeko, kirolaz esportetako, kompetitzeko, disiplina baten marrun, lantalde baten marrun, lagunen bintzak hori da, hori importantiena, maitzetik pixkat, arutza jundez. Hori da, Joseke esate bana, da hemen daoz Imanol da jente bat, eta Josek esate ban beti nik eskolarrak ikustetxoa zenin osterabe futbol zela izen, eskolarrak umik talde bat etxeko beste ume ikustetxoa zenin futbol zela izen ari garin gaztena zenin, futboletik erretirauko naz, tranqui, da, gustora. Orduntxe izango da, ditzeko bezate ban, gutzeko helburu beteti hoiz izango da. Hauenteti umik eskolarrak euki arte. Eskolarra datozenin, hotxe pasaudan modun eukikoz gurasuk eta eukikoz zuzendaritza barrize. Bizen bitxartin, umeik ez bada, gurasoik ez da. Baina gure helburuetaiko bat, eta argite garbi euki gendun esan, eta gaur egunin be eskolarun honez pasak osetan niatxo egunin. Hori fijo, itxi ezken duen egota. Baina gultzeko satisfazinek handizena da, gaur egunin ostera be, umik eskolarre modure kokatzen dut. Beni izen dagoen amaitzea da, honek aitxetzen da eskiari, ez da hasi Benjamin, Alebin, Infantil, Kadete, Juvenil, Regional. Sei ekipo eta urten bat falta izako. Iez ba egunken, beste bat atau, horretxe faiozko baina horretan gabiz da urten baten lortuko kontizu. Amaitzea da, pare bat zabatzuk joan da, jago mesez, erretratu batzu da zamen, gero pregunta ikibotza zuen, Berton eta Bernan, honek ez da urrotzu, ez di asko, naga 10 erretratu dize, erakusketi da, erakusketi goten da Barisiko zapatu honekan, goiko laun, orduan ez da kontu hemen erakusketako argazki danak ipintxi, baina igual bai, signifikatiko batzuko zer esana dukenak. Eta batzuk, itzaldi honetan urten daben temen ingurutu, oso lotute dauzenak. Ez da asko, denak 12 diz, eba inotu. Ez da helburue, hemen argazki dara orduan, haude Zaldibarren juveniletan, igon genuen urtie, Goio eta Jose eskerrin goixe, gero Lander Kafeku, Ibon, ondarrutarrak hori Xabide, Xabi Airetxea martxi. Ez di Txobiloko laleko ise, Xabi Afaman zeleta,
gero Mikel da Gorka Bilka bai masagista ditxesan, Jagoa ameien, gero Deniz Jaro ondarotar aritzan txubixe, Unaitubo, Xabigaralde, Endikola so, neu, Gainio gazturu, ez dakit, baina 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, behintzet hortxega berritxuarrak. Horrego ginen, bale? Irabazi gendun, da Ibon gendun. Eta hau da pixkat, esan digun, honek propaganda, lez? Antes, después. Ez que kontroletzen bazaria, aprapos atata daz. Aipamen txiki bat, bale? Gaur ikusten gauzena, gure aldetik aldu egun Mikel Azanta osaban eskerrez da, bale? Berak eiban bihar handi bat, berritxun izenien, hainbeste momentu argazki sekataten, eta gaur ikusiko guzen argazki guzti, berai eskerrak daukauz, bale? Hau da, ondarrezko kanpo futbola, esan digun berritxu atzin dela, eta hau da, isi erretrato bardina, ez dakiz emat urteliko, baina ja, beharrezko kanpo futbola duela. Hau da, lehen komentau da ben aurrek ez, usto Jonek esan da bela, aurti de Jon, segunda de akordateza? Bai. Ansor propia puertan da, zuk, besti. Ez, bai, Xabi Geralde, osan. Orduan, hau bisek koinziduen urtia, bigarren bemaian, hau iaban delantero ikonena. Ez? Lehen astu iago kalia ikoneneku, penalti gizien seguru gara esartu ditxuna. Ez da, beti hor dunken bat, azken batean jo ez dakit beti izaten dugun ez, askota portaulik ez, asko aportatezkun beran ilusinoi, berantzako berritxu zan munduko klubik eta importantiena ez, entrenamentuan note zan, partioetan gehu ez sufritze ban, jentik kariño hundixe eta gaur honin baman segitzen dago ez, futbolan oso pendiente eta lantzimen jokatze ban bebai eta bai, eskerro nahuken, egiz esan. Eta hau beste bat, hau Eibarreko kontratu firmoan egun edo ez deiz erzan, pedi dutela da pentsatot. Kamisete bizide. A ver, gero da askotan berbaitzen da, nesken futbola ez deize bai zer, nik ikusi nahi izan nahan, ez, betxu, nahi esko, ez da bezueldo bardineuko eta argi da, ez, baina... Arbitru... patxiko. Orduan, gaur egon goten bidala moten dugu, ez, baina betxu, honek hauko itxu, zauek jaiko zure, baina 20 urte ez di urrein iribiliko. Hainbestek ez, baina 15 bat bai. 18 bat. 13 doia pedala dauela, orduan 13 baino goixa, seguru. Gero, hau da, Zaldibarren igo gendun egun ez, gure juligantzak esan degun, ez dakit. Mikelek esan dena ez, autobuskada bat jente juti, esatuzu, ni orduan eritzen konstiente horrek dana jusinik, ez? Lakoiko anaixa jusinik, solu horreguenik banderiaz, nina konstiente. Gaur egunin ikustezut esatuzu, han egozin. Eta ninitzen konstiente, baina han egozin. Eta hau da, beste pauso bat, ez? Esan dugu neskak, profesionaltasuna, domek atzaldetan urtik da behizia. Rasa batzuk esan dugu, baina ego Ameriketak upai. Eta oindala 21 urte, baina esan esperoko Mikel, ez? Honek kanpofolin ikusteik. Eta finezin, hau genti hau zan deportisti. Honek etortezin, harin geitxa, futbolin geitxa, eta honek kanpo futbolik ez zuen loitxu. Honek kanpo futbola izteben impecable. Egongo zin barrun, egongo zin nahi ben leku, baina honek beti. Beste batzuk, ez. Baina honek itxileiken kanpo futbola, eta honek balozar bat, eta honek konforme bezan.
Eta hau da, lehenako argazkizik, ez? Honak udaz, milak eno izata, baina asko da, bale? Gaur egungo kanpo fuletik, ez dauke, saman bezen kubierteik, ez dauke, hor ondino ezeuen aterpeik, zelan funden aldatzen, ez da? Urtien honek di, hor normalin erretzaien soni zitzen hori atzineak horretena, bale? Hor, nundaz honek, baloia bi ebiliko dira, errepentze da, horratzetik hiru ego, bale? Beste saso batzuk, urletan behartzen da, ez da? Beste saso batzen dine. Eta hau da, bastakit, lehen urtio ja bigarrena jago dugune, bigarrena, bale? Herriko jaixitan jokatu edun etxin, eta igo nahi genuen, horixe partidu irabazitxe, preferentera. Sekulo ondanik nivelik altuena, esan dugu, horrek ez duke gure iritzi, gure kriterizuetan balixorik, bale? Baina, hor dugu puntu bat izan dugu, egun ematen, egon zala preferenten berritxu. Eta hau da, ez dakit dure zaino da, ez zuen musik. Hau da, lehen esan dugun, jauak irionen jogatuan aurreko urte guztiko karga hori, anzot jonen jokatzen da orduan, klaro, bertan, 15, eneko anzoan naixi, joan, da oier altxu, bizikletan pasi haut, real animetan. Realeko kamisetin nagoen jantzi, baina animau bardin nagoen neuke. Eta hau da, Lander bebauen. Lander da ni, de inkognito. Euren konzentrazio hotela zan ez, abiago? Goxin gatu ginen, minitxu bi ez, azkeni bakizu euren biharra daukela, gustora goxinak ordu bete, baina kostienteza ez izule ez, orduan gatu esperan, 5 minitxu egon, lepoko bat egon, da suerteik honena dezio eta aurrera. Eta haude, barrito, lehengu, bale? Honek badinotzu ez bestolako asko daz, baina ez da helburue erakusketi hemen eitxi, bale? Hemen jau bat aionen berbak eta Mikelenak entzuti zen. Galderari ginoagoan zauen izuena, piztu errexek eta honek oino gero beba preste hongo dira, traputu zuriz. Beste barik zeu hilagotu edo berroagana esaten da gure aldetik, eskerrik asko, hemen egongo, astero, kanpo futboli nongo hau. Modure, hemen Jose gaur ez egon, baina Jose eta nire sentimentu da berretxeko futbol taldia egiteko laguntzen, ez futbol taldia bakarrik, ez beze. Futbol taldia bitxartez, bai gaztiei, bai herri girue, eta herri kirola aurrera indezen laguntzi. Nik lehenengo eta behin eskerrik asko inbitu honetxu nahi, entortiaren. Holan, aprobetxo dut dut, dogenin etorri eta berretxu ondo bat izan da ondo bat eskerrik asko. Eskerrik asko entzuten egosarien danoi, barkatu, txapiluzi izen bada. Eta hoxe, ez nik uste, azken amaitzeko gauza txiki bat. Bat ezpadako zuretu edo, futbola etxik gauza asko saltzetxue. Baina futbol profesionalin egoteko gehiago bai hau eta bai neuk eta ikuste zuen modun futbol profesionalin pertsona normal bat egazen. Ezkerrak egon, goiko lauri, eta guk bizka jaso gendune, ez kanpo futboletik, baina porta gandik eta bar, futboleko hori zaldetasun hori, gero alegindu ginen hori luzetzen. Mikel da Jose barik izan izango posible, goio gaitxipez. Eta, bibliat eduki hau eta hori posinaz ikustutelako, eurek hor dago zela, baina klube eskuloso horretan dauela, ilusioni handixaz daz, eta nik uste hori ala importantiena, eta, danok emon aldogu pausotxo bat, bakotxa dauen lekutik, eta ez dizela galdo inoz berritxu futbol taldi, beran izaeri, ez?
barrena zen mailatan egon, ze hori, baina danok arrogoti, hori kamiseta berdie jazten momentan. Eskerrik asko. Semilla.